euskeraz dakienak mundu bat zabaltzen zaio. Hori badaki besteak beste telefonaren bestaldean daukagu Dani Alvarez lankideak, Radio Euskadiko Bulebar saio arrakastatxuko gidaria dabe ba. Bera, lektor de hueso saio bikaina ni fana naiz berak badaki. Ere, ikusten dugu Euskal Telebistan Dani, aspalditik lankide, aspaldi ezagutzen gara, irratiko sasoietatik. Bera oso gazte etorri zelako Euskal Herri tarra ez da, galiziarra da, etorri zen aspaldi ikasten lanien, bere ibilbide profesional guztia ITB-n egin du, eta momentu baten, Dani, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta momentu baten, euskararen aldeko apustua egiten duzu, batzuk dokumentalien aurreko korrika zela eta lau pertsona hortze ez daudeten euretako bat ez zeuzinen, zure lotura hori kontatzen, zer irabazten da, Dani, euskarara hurbiltzen zara nien? Ba, nik beti esaten dut, unibertso berria ezagutzen ari naizela, ez? Esango nuke ez daukadala motivazio berezirik ikasteko, edo nahi baduzue batzuk ditut. Dokumentalean ba, ikusten da, batetik nire semea, berak de ereduan ikasten du, beraz, euskalduna izango da, eta berarekin ibilbide berri bat egin nahi dut nik. Bestetik, ba, lana, claro, ni kazetaria naiz, eta zer esaten duten politikariek edo protagonistek ulertu behar dut euskaraz hitz egiten dutienean. Eta azkenik, ba, nire kasuan importanteena da kultura bat ezagutzeko. Hor dago nire txaleko. Dani, esaten zabiltzana, pausuz-pausu egin behar den bilakaera bat dau gainera. Momentu baten Euskal Irrati Telebistan lanien, zure ibilbide guztia gazteleraz izan den arren, baina momentu baten esaten duzu, bueno, nigaitik lankidek ez dezatela aldatu euren hizkuntza, edo korteren bat, edo adierazpenen bat euskaraz baldin badago ulertzeko gaitasuna izatie. Pausuak horiek izango dira, ez da, hasieran ulermena gero jauziek egin eta ausartu euskeraz egiten tarteka, eta pixkanaka hori da, gero alde batetik, gero familia besortzen da, eta dinosu, bueno, horretarako bebaliko dit. Pausuz-pausu egin behar da, suposatzen dut autokritik askorik barik, pazientzia askorekin bebai? A ber, nire kasuan ez da erraza. Nik egiten dut ordu bat astean, klase, bakarrik, eta ez da erraza aurreratzea. Baina, bueno, divertigarria da, Bai, divertigarria da. Bitartian, irakaslearekin nahi direz, broma pilo bat egiten dut, eta ez dakit, mundu berri bat da niretzat, eta hitz egin aldut zurekin nahi direz, zu azkarago hitz egiten duzu, eta ostia, reto bat da. Baina ulertzen didazu, Dani, beti, dana. Txistiek ulertzen dazuz, pentsa. Bai. Bueno, ez dakit. Hausartu, hau izango zelako, azken jauzia be bai, telebistan euskarazko elkarrizketa bat egitie, gero makillaje gelan asko zerrezago dalako zeo zerrezatie be bai. Esaten zabiltzena, Dani, ez daukagu denporarik agendetan, azken pausua egia da guri beste hizkuntza batzuekin gertatzen zaigulako be bai, hitz egitea izaten da zailena be bai, bai, zenbat ate zabaltzen dituen eta kultura aipatzen zenidan, esate baterako, ez dakit, bertso saio bat entzuteko gaitasuna izango zenuke, euskarazko liburu bat irakurtzeko errestasuna, azkenin irakurrita eta asko zerrezagoak direlako gauzak, ahoza hoi ikusteko aukera daukazu, esate baterako, ateak zabaltzen dira. Zalantzarik gabe, desatxegina da, zutagar edo anestesia entzutea ulertu gabe. Claro, ahi. Horretarako, klasera berriro, eta azterketak egitea berriro. Hori da, musika entzuteko bezure kasuen baliogarria. Dalako, Dani, zergaitik animatu baten bat, azken galdera? Zergaitik merezi du, aldegin guztionek? Nire ustean, ez
duzu behar motivazio berezikrik ikasteko. Ezakit, ba, polita ikaste, polita da, eta ezakit zer esan, benetan. Ba, niretzat... Gehitu, ikaste ederra da gehitu egiten duelako. Bai, dakigunari bai. Gehitzea dalako, tori inoiz txarra ezin dalako esan. Bai. Dani Alvarez, bai. mila esker. Akatz batzuk egin ditut. Ke ba. Akatzak eupe bai, une oro egite ditugu. Dani, mila esker musu handi bat. Gero arte. Zuei. Gero arte. Hau oso zaila dalako. Hombre. Telebista deitu eta elkarrezketa bat egin. Eta berak esaten duena, Danik ordu asko sartzen ditu, Danik bueno, erantzunkizun askoko postua dauka esate baterako etxe honetan be bai, eta ateratzen du tartien aldana. Dana. Esan duena, motivazio berezi barik. Mm-hmm. Bai, eta... Baina motivazio osoarekin. Osoarekin, eta nik uste dut, Dani moduko ikasle, bueno, asko dago, eta berak hor, eta ni gainera eskerrak emango dizkiot, gaur ere olako berba, eta ingauza politak esan dituelako. Eta kontua da, erosi motivazio izan da, denpora gutxi ekin da, eta benetan nahi izan eskero, euskara ikastea posible da, eta merezi du. Eta gainera mundu bazabaltzen da, eta sari pila bat ematen ditu. Hori, holanda.